Deitu Jesusen izena eta sendatu ta salbatuko du zure arima. Jesus denaren jauna da eta hori ez da inoiz aldatuko. Berriz denari dei egiten bai diozu, salbatua izango zara. Eta ez zaituela inoiz utziko agintzen du, ez da abandonatuko zaituela ere. Bere reinuko evangelioa predikatuko da mundu osoa. Deitu Jesusen izena eta zure arima salbatuko doela agintzen du. Deitu Jesusen izena, Jesus salbatu nazazu eta sinesten baduzu. Sendatu eta salbatuko du zure arima. Jainkoak ez baitzuen bere semea mundura bidali, mundua kondenazeko baizik eta mundua haren bide salba dadin. Jaunaren izenari dei egiten dion edonor salbatuko da. Eta erreinuko evangelio hau mundu osoan predikatuko da nazio guztientzat lekuko gisa. Eta orduan etorriko da amaera. Deitu Jesusen izena eta sendatu eta salbatuko du zure arima. Deitu Jesusen izena, Jesus salbatu nazazu.